Durangoko bombardeaketaren ostean Elizaren papera, ezta? Nolabait, bombardeatzen dute nazionalek, baina, karo, errua botatzen zaie gorriei, baina nolabait herriak badaki, ezta? Ez direla izen gorriak, ez egiten nazionalak. Eta orduan, Elizak zer joku egiten duen guzti hori bideratzeko. Bai, oso, bueno, gauz hauek, hostian pentsatu izan ditut. Hor badago, ez dut, gogoratzen izena, Maiorga zeukan izena, Durangon badago Elizan, uste dut, txapa bat edo zer bat, karteltxo bat dagoela, Andra Mari Elizan, Maiorga. Askotan agertzen. Hori oso importantea izen sasoi baten Durango. Nik, nire burutazioetan, eta behar badauker nabil, baina gizon horrek, parrokua, sanak, gerra hostian Durangoko Eliza txundituta, herria txundituta dana, eta gerra hoste bat. Nik uste dut egin zula ama Elizaren inguruko batuketa edo nolabait gauzak apaldu guran edo, antolatu zuen oso gauza inteligentea, gerra hostian bezatzen, zin inteligente gizon hori. Egin zuen, ama Virginari, ohorezko, ama Virginari egin behar zitzaion, gau, seguruenez, kalkulatzen dunik, Eliza konpondu zutelarik, izango zen horren bukaeran edo hori datuak, hori seguru erresa dela begiratzea, noiz gertatu zen zer. Durangoko Uribarriko ama Virginari, egin behar zitzaiola, nolabait, entronizazioa. Tronuan jarri. Durangoko amarik amarena edo erreginarik erreginena edo. Eta orduan hor, hainbat ekitaldi egin zitun, lortu zuen soldautzan zeuden mutil guztiak eto zitzezen. Durangoko asko zeuden, imaginatzen zuen, lau urtetako soldautzak eta ziren, orduan, karo, soldautza erdian etorri alizatea zen, bueno, bere ikasinua. Eta orduan, honek, kalkulatzen dut, honek parroko honek, poderea zeukala, kontaktuak izango zitxula, eragina zeukala, lortu zula Durangar guztiak, soldautzan zeuden Durangarrak, etorzik ez eta herria oso eskertuta zen. Hau, nire etxean zaten lortu zuen hori herriko guztiak etorzik ezen. Herriak eskertu zuen interpretatzen honik. Tipoa argia izan zen. Eta, bueno, jakin izan zuen bere. Eta horrekin batera egin zuena zen dirua bildu. Dirua nola? Etxe bakoitzean, bakoitzak zeukan bitxia eskaini zitzaiokeen ama Virginari. Orduan, ama Virginia, Durangoko ama Virginia horrek, abuztuaren 15ean, urtean baten ateratzen duen koroa ikaragarri hori, omen da. Durangoko jendeak, bakoitzako erlojua, urrezko erlojua, urreko erastuna bestia, emandakoa. Euskalo, zein kontuk aterako zituen, berdin da. Dila horrena sartzen, baina horrela egindakoa da. Hora, non baiten dago, segurtian baten eta da hori. Eta kantak ere, ama Virginiarentzako kanta, hor, nik uste dut kanta, hori denborarekin ere, ez dakit posible da, esaten ziaten Basilio Aranak eginiko testua zala. Zaila egiten zait, testua da terriblea. Nahi bezu kantatuko izuet. Bai. Ze kanta hori da, nintzako castellano... A ber, agotza terriblea daukat. Virgen de Uribarri pura, Virgen de Uribarri buena, tú eres madre de ternura, madre de gracia plena, siendo madre como eres, sabes de llanto y dolor. Gerra austerako, perfecto. Bendita entre las mujeres, acógenos con amor. Somos la grey que sencilla de ti ayuda implora. Oh Virgen sin mancilla, oh divina pastora, en torno a tu callado no hay pena ni dolor, porque allí todo es amor
y no hay sombra de pecado. ¿Zer diozue? Pero lo de callado, grey sencilla. Nik umetan zoratu egiten ditzen. Amak irakutsitakoa da. Gure amak asko kantatzen zuen. Eta antza denez, karo, behar bada, intronizazio horretarako edo, ikasiko zuten denak, dio nik, ez bezala,